Post tenebras espero luze. Obabako auzunerik urrunenak Albania zuen izena, eta ez zeukan ez karreterarik, ez eskolarako etxe berezirik. Eta hala, beste aukerarik ezean, bertako umeek auzenoko ostatuaren goiko bizitzan ikasten zituzten A, B, C eta gainerako letra guztiak. Eta bai halaber non zeuden Dinamarka eta Pakistan, edota zenbat osatzen zuten 46 eta 27 zenbakiek. 17 neska eta 15 mutil ziren, denetara 32 ikasle, eta goizero, ardo eta olio zahagiez betetako eskaratza zeharkatu ondoren, hilada zuzena gordez eta maestrari jarraituz igotzen zituzten aurrena 8, gero 10, urrena 5 eskilara maila, denetara 23 maila. Eta jada pupitre artean adinaren arabera banatzen ziren gelan, txikienak aurreneko bankuetan. Azkenekoetan, berriz, Dalmau Karles entziklopediari aurre egin behar izaten zioten 14 urtetako adolescenteak. Arratsaldeko 5etan amaitzen zitzaien iharduna, eta hiladari gordegabe, baizik eta salapartan jaisten zituzten aurrena 5, gero 10, urrena 8 eskailera maila, denetara 23 maila, eta beren etxeetara jotzen zuten txokolate eta ogiaren bila, edo bestela labaderora edo ermitaren atarira, jostatzera eta libertitzera. Arratsaldeko 5etan, beraz, maistra bakarrik gelditzen zen bere arbel aurreko mai luzean, eta nolaz eta osoa gaztea baizen, eta baita auzune hartara heldu berria ere, nahiago izaten zuen eskolan lanean jarraitzea, bere etxetxo gris eta txurira joatea baino. Ez baitzen ura bere benetako etxea, eta mira bilatzen baitzuen haren lau horma artean sartuta, eta baita bakardade handi bat ere.